Kaixo, bideo tutorial honetan MP4 bideo artxibo bat Meeten bitartez nola banatu ikusiko dugu. MP4 artxiboa lokalean izango dugu gure ordenagailuan. Beraz, horretarako lehenengo egin behar duguna da bideoa dagoen lekura joan, bideoa aukeratu, propietateak ireki eta segurtasun pestainan nombre del objeto guztia kopiatu. Ondoren, nabigatzaileko bentana berri bat irekiko dugu. Eta bertan, kopiatu dugun enlacea jarriko dugu. Eta, ikusten dugunez, bideoa sartuko digu interneteko nabigatzaile pestaina batean. Beraz, orain, Meetean sartzen garenean, presentar ahora botoian, una pestaña de Chrome aukeratuko dugu, eta hemen ikusten dugu bideoa nabigatzaileko pestaina proposatzen digula. Beraz, konpartir eman, eta listo, bideoa martxan jarri. Eta listo, hoiz izan da guztia. Agur.